Eta orain soroak soro eta guazen dantzara oro! Soroak soro! Langile xumea da zuen aita, lan egitea berez eregina baita. Besterik ezertarako ez da gaita, beraz gauza honik ezin da hemen aipa. Etxe txoko, kabibero gozoa, airosoa, oso erosoa. Gazi gozoa, zuen aita, alu hutsa da. Gure aita aparta da, gizon handia, baina guri boteka da. Are handiagoa, kalterako duzu honegia bazara. Horra bada nolakoa den, horra bada nolakoa den. Zoroak zoro!